arratsaldean eta ongi etorri pianoak emanaldi honta. Hemen ikusiko duten jendeek lan asko eta esfortzu handia jarri duzue emanaldi hau eman ahal izateko. Orduan danak txalo bero batekin hartuko. Ni Elena eta Sofistik joko.
Kaixo, nintzen naiz da bezala sarki jokot.
Oso ni eider naiz eta auto lotzene joko dut. Leon, ni maite naiz hau River Flosen joko dut.
talde honiara naiz eta gaur pasakablea joko izan. Gaur los fantasmas felices kanteekin. Ni Judit naiz eta xalo jo behar dut.